Kaixo! Kaixo! Bai, barrura. Eguno, barkatu zer naiteke? Bai, noski, zertu. Eseri? Eskerrik asko. Ni ikastera heldu naiz. Barkatu? Bai, matrikulatzera. Zerbait praktikoa ikasi nahi dut. Aha. Bueno, Elizondoko lanbide eskolara etorri zara, beraz, zerbait egin ahal izanen dugu, ez? Ze nolako formazioa interesatzen zaizu? Erabilgarria, formazio erabilgarria, lan egiteko balioko didana. Bueno, hemen DBH gainditu ez duten ikasleentzako formazioa dugu. Lanbide heziketarako erdi mailako eta goi mailako zikloak, helduentzako ikastaroak, ez dakit zein den zure egoera. Ni berez filosofian lizentziaduna naiz. Begira? Bai, baina garaiak ez daude Sokratesen pentsatzen aritzeko. Bai. Zer moduz lanbide heziketako zerbait? Bueno, hemen administratiboko eta mekanizazioko adarrak lantzen ditugu. Barkatu, ze iruditzen solas egiten badugu eta bitartean ikastetxea erakutsiko dizut. Ederki? Bai? Bai. Guazen. Mira, ikastetxeko tailerra, edozein enpresetan topatzen ahal duzuna bezalakoa da. Hemen, bortzeze lan egiteko filosofia aplikatzen dugu. Lan eta filosofia hitzak esaldi berean entzuten ditudan lehendabiziko aldia da. Bortzeze, baina zer da hori? Bortzeze metodologia japoniar bat da. Tailerrean ordena hobetzeko, produktibitatea hobea izateko, istripuak eta holakoak ekiditeko, mutilak ikasi dezaten, eta, bueno, helburua da dena txukun eta ordenera mantentzea, eta industrian aurkituko dutena pixka bat ikustea. Esker. Zuei, garte. Ikaslea da. Mariano. Gero arte. Irakasle guztiak euskalduna dira, baina gaztelaniazko hezkuntza ere ziurtatzen dugu. Ez. Ni euskaldun berria naiz, baina euskaraz ikasi nahi dut. Ongi, oso ongi. Ixo, egunon. Zer gaitezke? Mila esker. Begira, honi enpresa simulatua deitzen diogu, bai? Lan eginez ikastea handatza. Horrela ikasleak testuinguru erreal batean formatuz. Bilera oztopatzen ari gara. Agur, Mila esker. Bai. Ara, liburutegi eta guzti daukazu, Barkatu. Txikia da, baina bere eginkizuna betetzen du. Eta hemen topatzen ez duzuna, guazen. Barkatu, Interneten topatuko duzu. Ikasle bakoitzak ordenagailu bat du eskura. Hau ikus-entzunezko gela da, eta gauza anizetarako erabiltzen dugu. Hau ikusita.
Eta erabaki bat hartu baino lehen, jakizu, praktikak azkenengo urtean enpresetan egiten direla. Eta kanpora joateko Erasmus bekak ere badirela. Lanbide heziketan ere bai? Noski. Uste nuen Europan praktikak egitea unibertsitarioek baino ezin zutela egin. Ez. Bai ba. Bueno, orduan zerbaitetan matrikulatuko zara? Gauza guztietan. Y vosotros, vosotras ya sabéis, si queréis estudiar cosas que valgan la pena, este es el lugar. Acercaros al Instituto de Elizondo. Yo ya llevo 2 años aprendiendo y ahora me voy de Erasmus. Bai, aurrera. Apa, ¿qué hay? Que tengo un amigo yo que ha estado aquí en el instituto estudiando, encantado de la vida. Bueno, se ha ido Erasmus ahora, está el hombre, es otra persona. Que a ver si podría yo darle también al tema este del instituto. Tengo al chaval yo aquí estudiando en los talleres, soldadura, está todo el día en casa. ¿Lo veis? El tema, no sé si estoy en edad, eso sí, tengo carnet de identidad, me hago la matrícula ahora mismo, Me interesa mucho el tema este.